Ezekielek amala urte ditu, eta bere ama eta rebarekin bizi da. Urte askotan zehar, izkan asko egoten ziren etxean, eta denak tontakiri utxen ondorio ziren. Denbora aurrera joan ahala, bera etxetik joatea erabaki zuen. Bere bizitza bizati nagusietan banatuta zegoen. Etxeko izkan alde kalde batetik, eta bestetik lagunak, neskak, festak, ikastola eta abar. Ez tekilen kuadrilako lagun guztiak mutiak ziren, baina inork ez zuen bere lehen musua eman, ez tekile barne. Gai hori burua usteak sortizituen beraien artean. Apostu bat, egin zuten.